Esta crisis parece no tener fin y en su origen está sobre todo la burbuja inmobiliaria que ciertos agentes crearon sin mirar más allá de su propia codicia. Las entidades financieras nos ofrecían, según ellas, el chollo del siglo. Comprar un piso estaba al alcance de todos, no importaba la manera ni cómo. Nos ofrecían todo tipo de facilidades, parecía un sueño y nosotros confiamos en ellos. Ahora los sueldos que pagaban las hipotecas se han esfumado por culpa del creciente paro que nos deja sin trabajo y sin ingresos. Miles de familias han perdido su hogar y muchas otras están a punto de perderla debido al proceso de ejecuciones hipotecarias. Espainiar legeriak zein hipoteken kontratuak erabateko babesik gabe uzten dituzte ordainketei aurre egiteko gaitasuna ez duenari. Agerian den injustizia honen aurrean kaleratzeak stop bestelako kolektiboek gizartea arazo honetaz kontzientziatzeko erronka hartu du eta gauzatze bidean dago. Eragindako presio sozialari esker erronkak bere fruituak ematen ari da. Hainbat epailek kaleratzeak eten egin dituzte eta zenbait udaletxek erronka berberean murgiltzea lortu du. Hala eta guztiz ere, higi ezinen burbuilaren erabiliak eta familia asko pairatzen ari diren egoera larriaren arduradunak, hau da, entitate finantzierioak, ejekuzio hipotekarioak aurrera eramaten jarraitzen dute, jendeak kaleratzen ari dira eta hauek etxe gabe uzten ari dira. Bereziki Kutxabankek duen jarrera salatu nahiko genuke. Teorian herritarren zerbitzura dagoen entitate publikoa da, baina oso jarrera zorrotza erakusten du familiak bizi duten egoera zorigaiztokoaren aurrean. Azkeneko adierazpenetan aitortutakoa iruzurkeria hutsa besterik ez dela azpimarratu nahi dugu. Egun hauetan kaleratze prozesuak martxan jarri dituztelako egiaztatu da halaxe izan dela. Guzti honengatik Andoaingo herritarrei Andoaingo herritarren plataformak egindako deialdiarekin bat egitea eskatzen dugu. Denak bat eginda posible baita.